Bukatu da gaurko ekitaldia, 17. ekitaldia, 21. urteurrena edo, badiraia izan ere, 21 urte hasi ginela feria hau antolatzen, Erbi elkartekook, eta benetan emaitza pozgarria izan da, eta dudarik ez dago eguraldiak izan duela honetan zerrikusia. Jende ugari hurbildu zaigu, baserriko produktuak ondo saldu ditugu, eta horretaz gain, bai Jakoba Errekondo, bai Josu Osa, bai Lontxo Ormazabal, hauek aritu dira nolabait tailer praktikoak eta burutzen, eta oso pozik eureak egindako lanarekin, eta izan duten jendearen aldeko galdera erantzunekin eta arrakastarekin. Beraz, balorazioa oso ona, oso baikorra, pozik, datorren urtean ere festa hau antolatzen jarraitzeko erabat animatuta.